Euskal Jaia ospatu da. Beste urte batez, 2025 urte honetan, Euskal Jaiak sekulako jendetza bildu dau Gernika Lumon. Ekitaldi ezberdin asko egon dira, azken urteetan ohikoa diren abestiak entzun dira, eta hainbat euskal zale batu dauz Gernika Lumoko foru plazak. Txupina bota eta euskal kanta ezberdinak abestu dabez. Sekulako giropolita burutu dabe, txupina zua osteko abesti ekitaldi esanguratsuarekin. Ohikoak eta klasikoak diren abesti ezberdinak kantau dabez, eta horrez gan, jantzi tradizionalak ikusi ahal izan dira. Nola ez, zapiak euskaldunak eta baita palestinakoak izan dira.
Bestalde batetik, gargantua izan da ume guztien arretarako. Izan be, zenbait guraso eta ume egon dira gargantuaren kolan ahotik sartu eta eperditik ateratzeko. Erdikaldean, sekulako giroak bizi izan da, hainbat pertsona hurbildu dira eta zenbait familian jantzi tradizionalekin egon dira. Bai, aitona-amonak, gurasoak zein umetxoak direnak. Taloak ere ez dira falta izan, txorizo edo beikona duten talo gozoak jan dituzte Gernika Lumora hurbildu diren guztiek, eta zelan ez, dantza erakustaldi ezberdinak egon dira kalerik kale. Erraldoiak izan dira eta baita elai-alai dantza taldeko dantzariak.
Amaitzeko esan behar da, Baskarian 460 pertsona batu dirala, horien artean kantuzaleak, elai dantza taldeko dantzari hoiak eta gaur egungoak izan dirala aipatu behar da, eta baita herriko jendea egondala. Aitatzekoa da, errekorra bigarren Euskal Jaian burutu zala, 1230 pertsona batu baitziren janarian.